erreforma garai honetan antolatzeko naiz mobilizatzeko beharra agerikoa da. Bidea ez da amaitu eta horretan jarraitu beharra daukagu. Gaur mobilizazioa deitu dugu Euskal Herriko Galdeko lau hiriburuetan. Hezkuntzan ofentsiba kapitalista gelditu lelopean. Hezkuntzan ofentsiba kapitalista leloak esaten duen bezala, guk pentsatzen duguna da gaur egun krisi ekonomiko batean gaudela, krisi kapitalista batean, eta honen eskutik hezkuntza reforma berriak iritsi direla, LOMLOE hezkuntza reforma, edo EAEko hezkuntza reforma, eta hauek oso aurrerakoiak diruditen arren como alderdi aurrerakoiek atera dituztelako gure ustez datorren ziklo ekonomikorako prestatzen gaituen hezkuntza da, prestatzen gaituen erreforma da, adibidez digitalizazioaren bidez edo horren inguruko gauzen bidez edo gure kabuz pentsatzeko eskubidea ukatzen diguten neurriak ezarriz, adibidez filosofiaren filosofia ikasgai bezala ukatzea. Bestalde, hezkuntzan desmantelamendua gertatzen ari dela uste dugu. Gutxinaka gure guri ikasleoi ez hitzea geroz eta gutxiago ez hitzen gaituzte eta lan mundura edo lan egitera bultzatzea eramaten gaituzte ebaluazio sistema, erabiltzen duten ebaluazio sistema honek. Bestalde ere uste dugu hezkuntzan enpresek geroz eta gutxiago inbertitzen dutela, diru gutxiago jartzen dute, eta horregatik familiek geroz eta inbertsio handiagoa egin behar dute hezkuntzan, eta honek haientzat gastu oso zail bat suposatzen duela uste dugu. Honen ondorioz, langile klasea hezkuntzatik kanporatzen dute, hezkuntza publikoa suntsituz eta hezkuntza kontzertatua edo pribatua guztiz elitizatuz. Eta hori, gure ustez erreforma honek kapitalismoaren beste estrategia bat da. Honen helburua dela etorkizuneko langileak prestatzea eta gure kabuz pentsatzeko aukera ukatuz, etorkizunean edo zer gauzaren aurrean altxatzeko posibilitate guztiak ukatzea. Hezkuntza sozialistaren bidea eraikitzen jarraitu beharra daukagu. Hezkuntzan ofentsiba kapitalista gelditu. Hezkuntza sistema sozialista eraiki.